Atxalde on guztioi, eta ongi etorri mintzalagun zikloko saio berri batera. Kasu honetan gaur hitz egingo dugu itzulpengintzat, euskarara itzultzeaz, itzulpengintza literarioaz arituko gara nagusiki edo batez ere. Eta, gonbidatuak ezagutuko dituzue, baina aurkeztuko ditut laburki, alde batetik Idoia Santa Maria, itzultzailea, gaur egun Eluiarren egiten du lan, itzultzaile moduan, eskarmentu luzeko itzultzailea, eta itzulpengintza literarioari dagokionez, aspaldi xamar, aurreko mendean, Edward Morgan Fosterren aingeruak nekez ausartzen diren lekuan liburua itzuli zuen, literatura universala bilduman hasieretan. Gero bestelako lan batzuk ere gai hortan itzuli zituen, baina gero urte batzutan itzuli gabe, edo bintza publikatu gabe ibili ondoren, Durremat itzuli zuen, Epailea eta Haren Borreroa 2018an, gero Ingeborg Bachmannen Aldi bereko ere itzuli zuen 2019an, eta liburu horregatik Euskadi saria eman zioten, eta orain arteko azkeneko lan, ez da orain arteko azkenekoa, baina literarioki bai, esan ezagun, Sebalden Austerlitz, 2022an, gero, guain guatu nez Marsen Brumarioa ere itzuli zenuela, eta beratzen azkeneko urteetan itzulpen dexente, eta denak bikainak itzuli ditu, eta azken boladan Alemanieratik itzuli izan du euskerara. Eta bestetik, Maialen Berasategi, gaur egun Berriako zuzentzaile eta itzultzaile lanetan aritzen da, aprobetxatu nahi eta aipatzeko eta gomendatzeko berak eta Irene Arraratxek Ezer ez da festa izeneko podcasta duela pare bat aste estrenatu zenutela, eta oso gomendagarria dela hizkuntzaren inguruan eta euskararen inguruan. Eta literatur itzulpengintzari dagokienez, alde batetik nabarmenduko nuke Munduko Poesia Kailerak bildumako editorea dela gaur egun, Isabel Etxeberriarekin batera, Susa argitaletxean bilduma da, eta itzultzaile moduan Rebecca Westen soldaduaren itzulera 2014an argitaratu zuela, esango nuke bere lehenengo itzulpena izan zela, publikatua, eta gerora hainbat itzulpen egin ditu, saiakera, narratiban, poesian ere bai, Adrian Richen antologia argitaratu zen Munduko Poesia Kaileretan, poesian, baina baita ere Adrian Richen emakumeren gandik jaioak saiakera, eta gerora saiakeren barruan Nancy Fraser, Clara Zetkin, Monique Wikik, eta bestelako lan batzuk ere itzuli izan ditu, eta azkeneko aukerrez banaiz, Abdulazar Gurnaren Paradisua itzuli du Jose Mari Berasategirekin batera, eta horregatik ere Euskadi saria jaso zuten. Eta itzultzaile moduan lan egiteaz aparte, nabarmendu nahiko nuke ere bai, poesiaren arloan liburu bat argitaratutakoa dela, eskuan beti zerbait izenekoa, eta beraz, bi itzultzaile eskarmentu luzekoak, belaunaldi ezberdinekoak, biak, eta pixkat, solasaldiarekin hasteko ere pixkat, abiapuntua hori izatea pentsatu genuen, nolabait, galdera, abiapuntuko galdera da nolabait, nola bihurtzen den bat, edo nola bukatzen duen batek itzultzaile literario izaten, segurazki, jende askok bere buruei galdetzen dio, ez, nola nonbait ikasten da, edo ez da ikasten, edo norberak ikasten duen, eta baita ere bi generazio ezberdinetakoak zaretenez, eta bi kontestu ezberdinetan ezi zaretenez, horren inguruan galdetu nahi nizuen. Nola bukatu zenuten zuek literatura itzultzen, eta ze ibilbide egin zenuten itzultzen hasterako. Eta, nahi baldun baduzu ez, nahi duzuenek hasi. Nik ez nuen lehendabizi, ni unibertsitatean hasi nintzenean ez zegoen itzulpengintzako ikasketa universitariorik. Nik filologia ikasi nuen. Ez neukan printzipioz itzultzaile bihurtzeko asmorik, baina egia da baita ere, karrera bukatu ezin pronto egin nuela saio bat irakaskuntzan, da berehala konturatu nintzen, ura etzala niretzako erdi sano bukatu nahi baldin manun behintzat.
Eta, bueno, orduan hasi nintzen, filologia bukatuta gero, hasi nintzen, nire lehendabiziko kontaktua itzulpengintzarekin izan zen ikusentzunezkoarekin. Ikusentzunezko materiala hasi nintzen itzultzen, batez ere filmetako gidoiak eta gero garai hartan EITB-n asko bikoizten zelako, eta beraz, behar desente zegoen alde horretatik, itzuli eta egokitzeko. Hor nenbilela izan zen, orduan egin nuen Fosterren lana, izan nuen, eta esperientzi gazigozo bat izan zen, batetik ez nuen izan, nik uste dut beharaina denbora horri dedikatzeko, eta orduan pixka eta arrapaloan egin nuen, nintzen erabat gustora gelditu. Eta izan zen, nolabait lehenengo literaturarekin indako lehendabiziko, ez dakit, sustoa nolabait izateko. Eta gelditu zitzaidan halako sensazio gazigozo bat, ia hortarako gai izango nintzen ala ez. Naiz eta literatura irakurle, handia izan, beti horren inguruan ibili naizelako. Baina gelditu zitzaidan hor pixka bat, aparte. Eta aritu nintzen urte askotan bestelako itzulpenak egiten, arrezkeroztik. Egia da horrek eskua ematen dizula gero momentu batean. Ze badirudi literaturara, nik ez dakit, igual egongo da jendea, baina ez dut uste asko egongo diranik itzultzaile bezala hasten direnak, zuzenean literaturan hasten direnak. Uste dut, azken batean itzulpen literatura itzultzeko izan behar dezu, nire ustez batez ere literatura irakurlea lehendabizi, eta gero itzultzaile bezala pixkanaka esku hartu. Eta esku hartzen laguntzen dizute gauza askok. Ez nahita nahi literaturak, edo ez literaturak bakarrik. Gero ikasitako guzti hori egia da aplikatzen dezula horretan. Ni horrela hasi nintzen, pixkanaka. Denbora askoan euki nuen gogoa gero itzulpengintzara, berriz ere itzulpengintza literariora bueltatzeko, beste itzulpen mota batzuk egiten ari nintzen bitartean. Baina, urte askotan, arazo kontu personalak eta etxeko zaintza kontuak eta zirela eta ere ez nuen euki beharrainako denborarik, patxadarik horretarako. Eta behin hori ikusi nuenean horretarako aukera berehala hasi nintzen rekuperatzen batetik alemana, denbora askoan hori egia da, hemen alemanarekin lan egiteko aukera gutxi izaten da, literaturatik aparte, esan nahi dut. Eta orduan erabaki nuen alemanari astindu handi xamar bat ematea, hor neukana pixka bat berriz zeratzeko. Gogoan neukalako, alizan ezkero, literatura alemana edo hobeto esan germanofonoa, ez nahita nahi ez alemana, itzultzen hasteko. Eta hori izan zen, hortik bueltatuta pixka bat izan da rekuperatzea nolabait, aspalditik egin nahi nuen zerbait. Eta hori izan da, baina ni berez ez naiz nintzen ez itzultzaile izateko trebatu unibertsitatean, gehiago izan da gero, pixka bat alabearrez, batetik eta bestetik itzulpengintzan bukatu dut, ez literaturan zuzenean, literaturan bukatu egin dut, nola esateko. Eta uste dut importantea dela beste itzulpen arlo batzuk ematen dizuten ematen dizkizun tresnak eta baliabideak gero oso importanteak dira, literaturan ere edozer gauza itzuli behar izaten dezulako. Orduan, hori zen da pixka ban ere bibilbidea nik uste. Bai, ni berriz hori ez, nila beste belaunaldi batekoa, eta bai itzulpengintza eta interpretazioa ikasitakoa naiz, karrera sortu zuten, eta izan nintzen hain zuzen ere, uste du lizentziaturaren azken urteetako bat geroia gradua sartu zen, eta, hor, uste dut baganukan, adibidez, ikasgai bat, literatura itzultzeko ikasgai bat, uste lau hilekoa zela, edo bi izango ziren, uste ez dakit, naiz akordatzen, eta egia esan oso irakasle saiatuak geneuzkan, gu ez dakitain saiatuak ginen, edo ni behintzat. Baina, bai, nire nintzen garreratik irten nola esan ez, itzultzailea izango naiz, eta literatura itzuli nahi dut, eta ez neukan, haizeak nondi jo, pixka bat ara, ez. Eukin nuen suertea, berriako Euskara taldean hastekoa lanean, eta han izugarri ikasi nuen hasteko Euskara, nik uste nuen banekila Euskaraz, baina enekien.
Orain ere, bueno, baina pixkat ikasi deu. Eta gero, bueno, lankideekin eta Irene Arraratzekin, eta Irene bereziki aipatu nahi dut, Irene Arraratzekin ikasi nuen, itzultzearen grina eta pasioa eta han piztu zitzaidan lankidei esker. Eta zuk esaten duzun bezala gainera, han literatura gutxi, ez? Testu askotarikoak itzultzen ditugu, eta badaukate batzuek kutsu edo zera literario bat, baina sekulako eskola. Sekulako eskola eta hor ja hori grina piztuta eta gaztetasunak ematen duen ausarkeria horretan, literatura unibertsalera aurkeztu eta eman. Eta, bueno, zergatik ez, aurrera zorionez, oso liburu laburra zen, Rebeka Westena, eta egia esan pozik egin nuen, oso ondo pasatu nuen, bai ez, inkontzientzia horretan ere, ez neukan Nikola, beldurra bai, baina hola, ondo, eta ingo dut, eta guaina handiagoa dauzkat beldurrak, uste dut. Eta, bueno, hola nik uste dut hori, ez dezula erabakitzen hau egin nahi dut, baizik eta, bueno, aukera baldin baduzu, behar bada sartzen zara, edo etzara sartzen, ez? Baina hortik, eta gainera, bueno, aipatu nahi dut, aspaldian jende, ni baino gazteagoa den jendea badago karrera bukatuta eta noski, eta askotan galditzen didate, eta nondik hasi ez, literatura itzuli nahi dut, eta esaten dut, bueno, hori, probatu, lehiaketak hor daude, zaitegi ere hor dago, eta gero beti esaten diet, jo iziera, ze hor ere kontaktuak egiten dira, jendea ezagutzen duzu, eta ez dakit, hortik etorri zaizkin nik gero lan gehienak, ez, jendeak deituta egin ditut lan gehienak. Horrekin lotuta galdetu nahi nizuen baita ere, ez dakit impresio bera duzu, baina hitz egiten nahi zineten bitartean pentsatu duana da, belaunaldi ere itzultzaile literarioaren profila aldatzen joan dela, euskal literatura, euskal sistema aldatzen joan den ala ere bai, EITB aipatu duzu, berria aipatu duzu, baina, bueno, ez dakit, euskal itzulpengintzaren hastapenetan, 70etan, 80etan, eta itzultzen hasi zirenetetik gaur egun itzultzen hasten den 25-26 urteko gazte baten kontestuak oso ezberdinak dira, ez? Bai, bueno, nik uste hori lotuta dago pixka bat, neurri batean nik uste dut, itzulpengintzak arrastratzen duen fama txarrarekin, esan nahi dut. Kontuan eduki behar dugu euskerazko itzulpen, nola esateko, masiboak hasten dirala batez ere hemengo administrazioa sortzen danean. Horrek esan nahi du, lehendabiziko, bueno, esan nahi dut, klasikoak aparte utzita, baina esan nahi dut, azken 40 urtetako itzulpengintzari begiratuta. Hor sortzen da behar handi bat administrazioarekin, eta arrapaladan hasten gera denak itzultzen. Hor egin dira gauza honak eta gauza txarrak, normaladan bezala, hastapenetan egin gendun algenduna, eta horri batean algenduna etzan hainbeste ere. Esan nahi dut, itzulpengintzak prosak esango nuke, euskal prosak azkenengo 40 urtetan izan duen evoluzioa ikusi besterik ez dago, hasierakotik gaur egun arte, naiz eta oraindik ere nolabiteko fama txar hori arrastaka daramagun. Eta nik uste dut horrek badu, esan nahi dut, urte horiek guztiek, administrazioan egindako lan horre guztiak bere txarrean ere onura asko izan ditu, ze horrek jende askoren eskua trebatu du. Eta hor egondan jende asko gero beste alor batzutan ere aritu da. Orduan nik uste dut hor badagoela evoluzio oso garbi bat, behar batzuk bultzatuta sortutako, denodalakoari erantzun zitzaion izan zen moduan, horrek izan ditu alde oso onak eta izan ditu baita ere. Eragozpen batzuk, nik uste gaur egun oraindik ere naiz eta itzulpengintzak ibilbide ikaragarri luzea egin duen eta prosari begiratzea besterik ez dago nola aldatu den, asko kostatzen ari da gizartean nola baita itzulpengintzak duen irudia eta ospe ustez erdi txar hori aldatzen. Euskarazkoak. Euskarazkoak. Hori da, euskarazkoak. Bai, horretaz ari naiz, euskarazko itzulpen gintzaz ari naiz.
Eta nik ezak zer egin daitekeen gainera horretarako. Baina esan nahi dut, nik uste dut behar hori hor sortzen da. Administrazioa da, lehendabizi hasten dana hor, nolabait, granelean egiten, itzulpengintza. Eta gero, hor daude, komunikabideak, noski, eta bar, eta hor, gero sortzen da, pixkat hori zabaldu egiten da. Eta denok edan dugu hortik, esan nahi dut, onerako eta txarrerako denok edan dugu hortik, baina ikusi besterik ez dago, esan eta administrazioan bertan, 80ko hamarkadan egiten ziren gauzak, edo gaur egun demagun diputazioan egiten diren gauzak, ez daukate zer ikuseri. Esan fraseologian sekulako buelta eman da dago, ez? Naiz eta batzutan, orain gaizto jarriko naiz, naiz eta batzutan, euskal itzulpenetatik aparte itzultzen den, argitaratzen den euskal literaturan, batzutan ez da hori ikusten, evoluzio hori, kuriosamente. Esan edo itzulpen gintzan, argitaratzen diren itzulpenetan, itzulpen literarioan erustez zalantzari gabe, prosan ikusten den evoluzioa, hobera, nire ustez ikaragarria da, oso nabarmena da, eta nire ustez neurri askoz txikiagoan gertatzen da hori generalean euskeraz sortutako literaturan. Alegia, iruditzen zait itzulpen gintzak konpondu dituela hainbat eta hainbat arazo, prosaren hainbat eta hainbat arazo, askotan oraindik jatorriz sortzen diranetan ikusteztan evoluzioa ikusteraino nire ustez. Orduan, ikuste dut badagoela honi buruz zer esana, hori gire. Hala beharrez, egin behar izan dute itzultzaileak etzukaten besterik ez da, ez beti esaten duguna, ez zegoen iesbiderik. Eginela hil ez dakitez. Kuriosoa da dena den hori bai, ez aurre iritziak eta askotan hitz egiten da, ez duela 40 urte, ez itzulpen gintzak zeuzkaten utsuneak eta horrelako kontuak. Eta bai, eta ez dakit, itzulpen gintza zeuzkan ala hori, euskara zegoen oraindik, normalizatu gabe, estandarizatu gabe, ez, euskarazko idazkuntza, bera. Esango nuke hori, ezin dela marko horretatik kanpo hitz egin itzulpen gintzari buruz, ez. Eta gero ez dakit, asko aldatu da ordutik ona, gauza asko egin dira, eta era berean nik duela 2 urte hartu nuen Truman Capoteren odolotzean, eta esan nuen, dena hemen dago. Eta duela 30 urte zen. Espero nuen diferentzia handiagoa egotea, ez? Ez dakit nire aurre iritzitxoekin edo, eta esan nuen, dena hemen dago eta dena da zoragarri dago, gainera, ez? Bai, hori, prosa dela eta ez dakit igual oso tekniko jarri gabe, baina aipatu zu fraseologia, baina zertan esango zenukete itzulpengintzari dagokionez, ikustezu, 80etako, 90etako testuetatik gaur egunera, nun ikusi duzue aurreratu dela edo? Nik esango nuke sintaxian pauso ikaragarriak egin dirala, ez? Esan nahi dut, garai batean behin da berriz esan zitzaigun eta praktikatu gendun, ez dakit, euskarazko esaldi guztietan bazirudien aditza bukaeran jarri behartzala, bestela pekatu mortala zen dena, ez? Gaur egun hori erabat abandonatuta dago, bestela euskaraz ezin delako idatzi, hori egiten balin badezu sistematikoki, ez? Eta hartzen balin badituzu itzulpen zaharrenak hori ikusten da joera hori, ez? Mendeko esaldi perpaus nagusien eta mendekoen arteko harremana gaur egun nola konpontzen den, eta orain dela 40 urte nola manejatzen zen hori, oso diferentea da, ez? Orduan alde horretatik uste dut, eta uste dut hori dela, hori ere aitortu behartzaile batzui horretan egin duten lana, ez? Esan nahi dut, uste eta aipatu beharra dagoela Juan Garziaren lana alde horretan. Juan Garzia bera batetik itzultzaile aparta, bide batez, Mobidik argitaratu berria dago, euskeraz, da biziko aldiz, eta hori hor bai dagoela dena. Esan nahi dut, Juanen ikastaro guztietako teoria dago hor aplikatuaz. Eta Juanek esan nahi dut, generazio diferenteetako itzultzailei irakatsi diena esaldien barruko ordenaz, sintagmaren barruko elementu ez. Hori dena itzulpengintzan aplikatzen ari da neurri, literaturan behintzat neurri handi batean, eta hori ikusten da evoluzioan. Eta
ikusi nahi duenak, esango nuke, mobidik hartzea besterik ez du, nahi baldin badu, dena ikusi, joanen ikastaro guztiek ikasi nahi baldin baditu derrepente, ardezala mobidik, eta eraman dezala mesilara. Ze hor dago, dena. Eta gainera, goi mailako literatura, klaro. Orduan, uste dut hori dena oso kontuan hartzekoa dela. Eta gero nik uste dut, igual beste kontu bat erari naiz pasatzen, baina nik uste dut itzulpen gintzak daukan, batzutan izan duen fama txar edo pixka bat zail fama. Zail fama. Hori da oso tipikoa. Itzulpenak oso zailak dira irakurtzeko. Eta hor nik uste dagoela batzutan daukagu zerbait, aitortu nahi ez dugun zerbaiten maskaratuta nik uste dut. Eta da, euskeraz irakurtzea kosta egite zaigu. Zaila edo erreza. Hori da nik uste dut daukagun gure buruari aitortzen ez diogun, askotan aitortzen ez diogun gauza bat. Gero egia da literaturan, badibidez, literatura unibersalak adibidez izan duen oi hartzuna, normalan bezala, orain 3. aroan dagoia, ez? Horrek impulso handia eman dio itzulpen gintzari. Literatura universala da, literatura universaleko izenburu ospetsu eta klasiko asko pixu desente daukatenak dira. Alegia, ez da Dolores Redondo, nik ulertzen dut. Literatura universaleko bildumak ze argitaratu behar du. Argitaratu behar ditu, beste hizkuntzetan dauden literatura nolaiteko, gutxienez mendebaldeko kanonarekin gutxi asko bat datorrena. Orduan, zaila edo erreza askotan nik uste dut gezurra dela, ez itzulpena ez da zailagoa, jatorrizkoa baino, ez da, ez gaude ohituta euskaraz irakurtzen. Hori batetik, eta bestetik, tontxixiltzen. Eta bestetik dago nik uste dut baita ere beste gauza bat ni bastante aserretzen nauena. Eta da, asumituta daukagu, nik uste nolabait ez dakit nola esan, nazionalismorik ankerrenaren ikuspegitik, etxean egindakoa dela benetako literatura. Alegia, hemen sortzen dutenek, alegia, euskal autoreek sortzen dutena dela benetakoagoa. Bestea da, pixka bat sekundarioagoa. Kontuan hartu gabe, euskal literatura osatzen dutela, euskaraz idazten dutenak jatorriz, eta euskarara itzultzen diren lanek osatzen dutela, ez euskarazko literatura, edo zein hizkuntzetako literatura, beti horrela izan da. Baina badago pixka bat, nik uste dut hori ere bai. Alegia, benetakoa eta balio duena da hemengoek egiten dutena, liburu azoketara jutea besterik ez dago. Juten mani batzera, batetik nobedadeen tiradizoa, ez da. Baina hori da, saltzen baldin bada zerbait, hori da saltzen dena. Itzulpenak askoz gutxiago, ze hori da, itzulpena da. Orduan, hor badago, ez dakit zer dan, ez dakit beste hizkuntzetan ere hori gertatuko da, ez dut uste hain nabarmen. Guk ere egia da, bizi dugu prozesua, ez, baina nik uste bi gauzak dirala, batetik zail fama hori, uste dut, dala maskara hutsa, eta bestetik pentsatzea bertakoek egiten dutena hobea dela kanpotik datorrena baino. Nik uste dut problema horiek gutxienez baitugula. Guztiz ados nago, esaten duzunarekin, hitzez hitz. Eta, pixkat egin duzun galderara itzulita, joskerarena eta ordenamenduarena esan gabe doa, ez? Zenolako aurrera bidea izan dugun horretan, nire ustez liluragarria eta zoragarria eta oso praktikoa eta eskerrak, ez? Bestela, Angel Lertxundik esaten duen bezala, ez? Gure testuak direla idinekatuak direla gure testuak eta gero noiz bukatuko da, altudeko malda ere, galdetzen zuen Angelek. Eta horrela ibili gara, ni neu ez personalki, baina horrela ibili gara, ez? Eta hori zorionez aldatzen ari da. Eta gero aipatu nahi nuen beste gauza bat ere, zuk fraseologia aipatu duzu, eta nik pixka bat hiztegiaren aldetik ere aipatu nahi dut, nabarmena da, badakigu, ez? Estandarizazio prozesua, arautze prozesu bat egon dela hor, baina hortik harago, irudipen badut, eta ez dakita zuzen nagoen edo ez, esango dira zuen, baina irudipena daukat azken aldian itzultzaileak ere egin dugun
geure elkarren artean, elkarri egin diogun aportazioetako bat dela baita ere, pixka bat lexiko aldetik arbizalekeria ere pixka bat baztertzera ausatzen hastea. Ez, irudipena dut ez oso aspaldi, duela 10-15, 20 urte, askoz gehiago kostatzen zitzaigula, idazlei ere bai segurazko, baina idazleak behar bada libreagoak dira alde horretatik, ez, baina itzultzaileoi, ostras, behar dut, hau, hitz hau, eta hiztegiak beste hau ematen dut, baina ez dit balio, ez da gauza bera, ñabardura konotazioa betikoa, ez, eta ausartuko naiz, ez naiz ausartuko, zuzentzaileak zuzenduko dit, ez dakin hor kritika egingo dit, ez, iruditzen zait, behar bada, nire pertzepzioa da, lehen beldurra handiagoa izaten genuela, eta orain ausartzen hasi garen ezkero, horre efektu bat egin duela sarean, eta honek hartu du hau eta hau eta hau, ez, elkarren liburuak irakurri, eta beira, hau sartu du, eta oso ondo sartua gainera. Eta pixka bat horre ere, iruditzen zait, aurrera bide bat egon dela. Eta dena ez baita ederra, nik azken komentaritxo bat egin nahi dut, iruditzen zait, badaukagula galera importante bat azken aldian. Eta, nire pertzepzioa da segurazki, baina, baita ez dakit. Euskarazko euskera, fraseologia esan duzu, eta irudipena dut belaunaldiekin, eta badakit, hizkuntza guztietan, bilakabide natural badagoela, gauza batzuk aldu egiten direla, aldatu egiten direla, eta hola behar duela, badakit. Baina hori, irakurtzen dituzu Igelaren itzulpen zoragarri horiek, beti jartzen dut adibide bera, Matias Mujikak zer egin zuen, gauaren muturrera dainoko bidaia, ze itzulpen da hori, ze astakeri, eta onerako diot, ze astakeri, ze zoragarrikeria da hori, ze esan indar, ze bizitasun, ze, eta esaten dut, hori nork egin dezake, gaur egun adimatetik berako itzultzaileon artean. Nire ustez, hor galera badago. Eta normala izango da, eta behar bada ez dauka zera handirik, remedio handirik, baina niri pena ematen dit, ze gainera gero, niri tokatzen zait elkarlanean aritzea, ni baino zarragoa diren itzultzaileekin eta zorionez, eta adibidez orain Iñaki Mendigurenekin ari naiz, eta asko ikasten dut berarekin, eta ikusten dut, berak nola daukan hori, eta edo iaz baitarekin ibili nintzenean, Jose Marirekin ibili nintzenean, kauen sos, hau, atera egin zaio, nahi gabe bezala, guk behar bada, urruti antzeman eta jaso dugun euskara hori, azkenean beste belaunaldi batzuek etxean jaso dute, edo oso hurbil jaso dute, eta nabaritu egiten da. Eta ez dut purista izan nahi, eta badakit gauzak aldatu egiten direla, baina, galera hori sumatzen dut. Gero galetu nahi nizuen baita ere, evoluzio honetan eta erabiltzen dituzuen baliabideen inguruan. Igual, pixkat praktiko jarritat, igual, publikoak ere batzuk erabili dezakete, baina gaur egun ere, alde horretatik, salto handia egon da, hamarkada batzuetatik ona, zenba baliabide dauden korpusen aldetik, hiztegien aldetik, eta bar. Eta, baina nahiko nuke jakin pixka zuentzat zeintzuk diren referenteak, ze punturaino erabiltzen dituzuen, ze punturaino jarraitzen dituzuen, eta ze punturaino beste gauza batzuk bilatzen, ze harreman duzue baliabide horiekin edo. Nik uste dut, garai batean hiztegia genituen pixka bat Biblia, eta hori urteak aurrera egin ala eta baliabide berriak sortu ala, nik uste dut batetik korpusen ugaritasuna eta korpusen sorrera salto kualitatibo handia izan dela, baina ez dezulako hitz baten ordainaren bila ibili beharrik, baizik eta testu inguru jakin batean ikusi ditzakezulako, eta gainera ikusi ditzakezulako, batetik gaur egungo prosa, bestetik ikusi ditzakezu korpus historiko hauak baita ere, orotarikoa da nire ustez itzultzaileentzako ez dakit nola esan, ez dakit bibliarik badaukagun, baina batez ere esango nuke zuk lehen aipatzen zenunaren bidetik, pixka bat adierazkortasunaren bila zabiltzanean literaturan, eta ez nahita nahi itzulpen pragmatikoago bat, nolabait, hor dituzu, askotan euskaltzaindiaren hiztegian bertan ere inkorporatuak ez dauden hitzak, edo gutxiago erabiltzen direlako eta baina testu inguruaren arabera ikarri ondo datozkizunak, Orduan, nire ustez orotarikoa sarean jartzea eta edo zer gauza bilatu alizatea, hori da gaur egun ikustet hori gabe, nekez
itzuliko genduke, ez gaur egun. Eta, bueno, nik uste alde horretatik, internetek ekarri duen edozein alde guztietako baliabidea bilatzeko aukera, hori aspaldi izan zuen, okar aspaldi manago Miguel Saenzek gaztelaniazko itzultzaile handi bada, batez ere alemanetik itzultzen duena, eta berak esaten zuen, ez, gaur egun galdetuko baliate esango nuke hiztegiri gabe itzuli dezake da, baina internetik gabe seguru ezetz. Eta hori da nik uste dut denok egin dugun saltoa. Internet ez dut esaten bakarrik sarea bera edozer gauzari buruz dokumentatzeko aukera ematen dizulako. Gaur egun, pentsatzen dezunean garai batean lehendabiziko itzulpen literarioak egin zirenean, nola itzultzen zen, ez dakit, Primo Levi bat edo beste edozein, eta horiek itzuli dira internet baino lehen. Hori bada meritua. Gaur egun nik uste dut alde horretatik sareak berak eta gero korpusek eman duten malgutasun hori bilaketak eta nahi dezuna, benetan nahi dezuna bilatzeko, izugarria da. Alde horretatik nik ikusten dut salto analogikotik digitalera sekulako saltoa, alde horretatik. Eta gero nik esan edo baliabidea arruntetan, nire ustez, azken batean itzultzaile batentzako ere baliabiderik segura baliotsuena irakurketa bera da. Gezurra dirudi, perogrulla da hori esatea, ez? Baina, Juani behin baina gehiagotan entzun izan, Juan Garziari behin baina gehiagotan entzun izan dioden gauza bada, ez? Kontua ez da hiztegi batean bilatzea, kontua da jakin behar duzu zer dan bilatu nahi duzun hori, eta zer dan bilatu nahi duzun jakiteko lehenengo elikatu behar dan disko gogorra hau da, eta hemendik ateratzen dira azkenean hori da, alegia pilatutako geruza horietatik ateratzen dira askotan gero bilatu nahi dituzun gauza horiek. Alde horretatik sortu diran baliabide berriak ikaragarri lagungarriak dira, baina oraindik ere nik esango nuke literatura itzultzeko baliabiderik importanteena irakurtzea dela. Guri bai importantea horik ez zait itzultzaile batentzat ez zait jokurritzen zer dagoen. Guztiz ados, honetan ere, betik, bezala. Geruza hori dela... Lehengo astean adibidez zegoen Leila Guerriero da idazle eta kazetari argentinar bat, Astero Paisen zutabe bat idazten duena, larun batetan. Eta hor, aipatzen zuen, berak esaten zuen irakurtzen ari zela, psikoanalista argentinar baten liburu bat, egiten zuen nolabaiteko konparaketa bat itzulpen automatikoarekin. Eta esaten zuen, itzulpen automatikoko makina batek denbora guztian orain aldian lan egiten du. Jakin nahiko nuke, zuk liburu on bat irakurtzen dezunean, ez dezu bakarrik irakurtzen hor jartzen duena. Askotan daude sumatzen dituzun beste geruza batzuk. Ikuste ez direnak, baina irakurle batek sumatzen dituenak. Zer egiten du makina batek horrekin. Pixka bat ikusten hori dela itzultzaile batek, gizaki itzultzaile batek eskain dezakena, eta nire ustez ezinbestekoa dena literatura itzultzeko. Eta da, geruza pilaketa hori. Nolabait hori da urteek eta irakurketek ematen dizutena. Geruza hori, poso hori, gero egin behar dezula ere, txistera horretatik ateratzen da azkenean, dena txistera beretik ateratzen da. Eta nik uste pixka bat hori dela, horretik esaten den nire ustez, baliabide garrantzitsuena hori dela, azken batean geruza horiek elikatzea. Eta geruza horiek elikatzeko korpusak oso ondo daude. Eta gainerako baliabide digital eta analogikoak, baina horren parte handi bat hemen sartu behar da, ez da inoan, baina nik ala ikusten dut bintzat. Gero memoriare auki behar da. Hori da. Batzuk txarra dukagu. Prestatu ze horreko karrera egiten du. Ja, bakitu. Enago lasai. Baina adibidez nik jakinik memoria txarreko pertsona naizela, irakurketenarekin noski guztiz bat nator,
utzia diot hori egiteari zoritxarrez, bizitzaren erauntziak, janda eta lanak eta denborak, baina gordatzen naiz karrera bukatu berri ditako lilura urte horietan, beti, bueno, nik arkatzarekin irakurtzen dut, baina oain gehien bat edukia azpimarratzen dut. Eta garai hartan beti zen hitzak, esapideak, hau horrela, honek hau esan nahi du, hau da gaztelaniazko ez dakizte, eta hartu, apuntatu, zerrenda bat egin, Excel edo Word bat egin, eta dauzkat zerrendatxo batzuk, bai, hortxe, hasita eta motxak, ze nintzen horrutira iritsi, baina, bueno, modu bat zan baita ere txisteran sartzeko, ez? Eta bueno, bai, guztiz ados esaten duzun horrekin, orotarikoaren zer esanik ez, bueno, maitasun harreman handi bat. Gainera batzutan, zenbat aldiz anekdota txoroak dira, ez? Baina ez dute zaigu gertatu itzultzaile, ostras, behar dut hitzau, ez dut aurkitzen, baina igual sortu egingo dut eratorpenez edo hitzelkarketaz, eta baina ez dago inun, ulertuko te da, alako batean orotarikoan behiratu, eta hortxe dago, ez duzuzuk asmatu, ze uste zen, uzuk asmatu, ke ba, bazegoen, ja, lehendik, ez? Eta ja, segurtasun kriston ematen dizut, ez duzu, bazegoen, ja, boixe jarreko, bala, ez? Eta gero, bueno, korpusena, bai, noski, osea, noski ez dira arauak, ez tegiak ere, korpusak erabiltzen jakin behar da, ez dira arauak, ez, hori dena badakigu, baina, jo, gida moduan eta jarraibide pista batzuk oso importanteak ematen dizkigute. Eta gero nik, hau ere, txorakeri bat ematen du, baina aldarrikatu nahi dut sinonimoen iztegien garrantzia, zer uste dut gutxitan aipatzen dela, baina ze importantea diren. Hau lehen erabili dut, edo hitz hau zehazki ez da, baina antzeko bada, eta sinonimoen iztegian arkitzen duzu, edo poesia itzultzen ari naiz neurtitzekin eta errimarekin, eta behar dut zerbait honekin errimatuko duena, edo ez duena errimatuko, eta sinonimoen iztegiak ere biba. Bai. Zaiatuko nahi zurrengo galdean, ez zabeten ados. Galetu nahi zuen, itzultzeko metodologia itxursia da oso, itzultzeko eredu edo moduen inguruan, ze duela, bueno, azkenek Paradisuaren itzulpena zela eta Jose Mari eta Maialen entzun dituen irratian, eta elkarrizketan oso interesgarri egin zitzean, esplikatu zutela nola itzultzen dute normalean, eta zela nolabait liburua osorik irakurri, zuzendu jazu, baina liburua osorik irakurri baino lehen, liburua irakurri ala itzultzen hasten zaretela hasieratik, ez? Hori izan ezagun izan daitekeela eredu bat, eta horren kontrakoa esan dezagun, nola modu manikeoan plantatu zena, izango litzateke dokumentazio lan izugarria egiten duten itzultzaileak lehenengo esaldia itzultzen hasi aurretik, eta esango nuke Idoia gehiago hortik dijoala. Orduan, pixkat nahi nuen horren inguruan hitz egitea zuen esperientziatik eta zuen ikuspuntu itzultzaile bezala, liburu baten itzulpenari aurre egin behar duzuenean, eta nola jokatzen duzuen, eta bueno. Bai, bueno, niretzat dokumentazio fasea da, ez da bakarrik importantea, niretzat da itzulpen prozesuan gehien disfrutatzen dudan parteetako bat. Ze da, zirkustantziek ere egiten dute, ni ez naiz itzulpen literarioaz bizi. Itzulpen literarioa egiten dut nire lan orduez aparte. Orduan nik aukeratzen dut neurri batean zer itzultzen dudan eta noiz itzultzen dudan. Alegia gehienetan ez, beti, sekula ez dut itzultzen literatura presiopean. Entrega, fetxa, limite, motx batekin. Hori egin beharko banu ez nukela ingo. Alegia, niretzat importantea da dokumentazio fasea, disfrutatzen dudalako, badakidalako, izango ditudala seguruna, lehendabiziko gutxienez hilabete pare bat, hilabete pare bat ez egun osoa, hilabete pare bat lan ordu ezkanpoko denbora, horretan emateko. Eta orduan ni sentitzen naiz hor, fakturak ordaintzeko ardurarik ez duen estudiante bat. Niretzako hori da munduko egoerarik perfektuena. Nik albanu, horrela bizitzea ongo balitz, nik ez gehiago behar. Horrekin, orduan, klaro, nik horri ez diotuko egingo, ez baiatela gana hemen jartzen. Zeda, eta da gainera,
Bakoitza bere heldulekuak ditu, ez? Niretzako da, baita ere, itzulpen bakoitza niretzako da pixka bat zezen bat, ez? Orduan, zezen horrek beti ematen didan beldur eszeniko izugarriai, nolabait, beldur hori nolabait bridatzeko modua da. Nire iruditzen zait beti, zenbat eta gehiago dokumentatu, beldur gutxiago emango didala zezen horrek, benetan hasten izenean. Falazia izango da, seguru, baina placebo bezala funtzionatzen du. Orduan, funtzionatzen baldin badu bat zergatik ez. Eta niretza da, batetik da fase oso atsegina, pentsatzen ari naiz adibidez Bachmann itzuli nuenean, edo Sebaldi itzuli nuenean. Festival bada, hartzen dezu, eta Bachmanni buruz dago, biblioteka oso bat, Sebaldi buruz esanik ez, beste hainbat ez. Orduan hartu dezakezu, bere liburuak irakurtzen dituzu, ez hori bakarrik, ditunak. Dokumentazio klase guztitakoa alemanez dagoena, baina inglesez ere idatzi zuen, gaberzintzun. Eta nik hori guztia egiten duten bitartean, pixkanaka, errespetua ez, baina beldurra galtzen diot autoreari. Eta orduan alako batean eseitzen naiz esatez, venga, ez? Oain hasi. Sekulako kakalarriakin, berdin. Baina, sensazioa daukat, ez da nola esan, baliabide gehiago ditu dela zezen horri aurre egiteko. Eta azken batean da, ez da metodologia ikaragarri zientifiko bat, da besterik gabe egin behar dezun lan bati nola heldu, ez? Eta nik hori behar dut, hori gabe gaizki moldatuko nintzateke. Baina badakit, aiz koronabar hori ere entzun izan diot, berari ere gustatzen zaiola, irakurle soil baten ikuspegiarekin, hastea itzultzen alegia. Ez beste munduko dokumentazio lan eginez, baizik eta, zuzenean, ez? Neri hori iruditzen zait, ikaragarri ausarta, nire nitzake atrabituko hori egiten. Hola esaten dut, ez? Niri lan bakoitz, batzuk esaten dute, eske ja, liburu asko egin dituzu, eta orduan ja, eskarmentua nola daukazun, errezago egiten duzu. Netzat hori gezur rutsa da, hori ez da gertatzen. Nik ez dakat behin ere beldur gutxiago, liburu bakoitzarekin. Niretzako, gainera aldiro, hori ulertu dezaket, ez dakit, autore beraren 3. novela itzultzen ari baldin manaiz. Bale, hartu dituzu, pixkat hartu dituzu trukoa tipuari, edo tipari, eta bale. Baina aldiro, autore berri bat baldin bada, nik aldiro daukat, Jesukriston paniko eszenikoa. Orduan horretarako behar dut, gezurrez baldin bada ere, baina nolaiteko helduleku hori. Eta netza dokumentazioa hori da, helduleku oso importante bat. Nik, esan, EPEen aipatu duzu eta oso gauza importantea iruditzen zait. Nik normalean beti itzuli izan dut, EPE batekin. Batzuetan EPE zabala zan, baina hala ere ez duk esaten duzun bezala, lan nagusi bat daukagu, eta hortik kanpo egiten ditugu beste lan hauek, beraz, beti larri, eta nahi baino larriago, eta uste nire kasuan, alde batetik, horrek asko eragiten diala, metodologia honetan. Baina ez da hori bakarrik, inondik ere, uste izaera kontua ere badala, oso pertsona eruditua zara baita ere, eta ikastea eta jakitea, eta ni ere bai, baina behar bada ez daukatalako hainbesteko jakin minik, ez? Askotan gainera enkarguak izan dira, behar bada itzuli dituan liburu asko ez nituzken nik aukeratuko. Ez, orduan ez daukatere alako, superinteresik behar bada, pixka bat bai, noski, baina, eta dokumentatzen naiz. Baina ez naiz egoten bilabete, esan nahi dizut. Irakurtzen ditut, oinarrizko gauzak. Autore hau noiz jaioa da, nun jaioa da, ze testu ingurutan, hori bai, jakina. Ez? Edo liburu hau, ze estilotan idatzia dago, ze gaitegi du, zergatik da berezia edo importantea edo besteengandik diferentea, ez? Baina, sarean, eta hola, ez biografiarik, ez autore beraren beste libururik, ni bintzat, ez. Eta bi arrazoi nagusi, 3, batetik EPEa, beste alde batetik, sentipena daukat, gehiegi jakinezkero ere objektibotasuna galdu egiten duela. Biografia bat irakurtzen hasten naiz, eta batzuk oso gustura irakurtzen ditut, baina azkenean norbaitek idatzi du, eta bere ikuspegia dauka. Eta lerratu ingo zaitu, nahita ez, alde batera edo bestera. Eta ni pixka manipulatzen erresa naiz alde horretatik. Eta iruditzen zait, azkenerako egin dezakedala edo autorea gurtu,
pixka bat, edo alderantziz, pixka ez, mania pixka bat hartu ere bai, eta enuke nahi, hasi baino lehen pentsa gainera. Ez? Besterik enuen behar. Orduan, bueno, alde batetik hori, objektibo xamarragoa izaten, eta hotzagoa izaten, arrazionalagoa, nahi baldin bada, ez, maskulino arrazionalagoa izaten laguntzen dit. Eta gero, beste alde batetik, bueno, nire barreneko irakurleak zaputza hartzen du, lehenen hasieratik ja baldin badaki, personajeekin zer gertatuko dan, historiarekin zer gertatuko dan. Ez dakit nola esan, eukiko ditut gero beste 7, 8, 10 itzulaldi. Ja, jakinda, ez? Zer gertatuko den, ja, itzulpena zorrozteko, filmtzeko, orrazteko, aspertzeko ere. Aspertzeko hori importantea da, ze hori gertatzen da azkenan, aspertu egiten. Horrexeta zitzei nahi dut, ze nik beteka da hartzen dut, bestela. Osea, ja, hasieratik, baldin badakit gainera, erresago eta azkarrago nekatzen naiz, eta betetzen naiz. Eta jolasa galdu egiten da, eta bueno, pixkat atzeratu, ez? Beteka da fase hori behintzat, zuk beteka da aipatu duzu horrentxe dena den, baina nik aipatu nahi dut, esan duzu aurretik asko dokumentatzen zarela eta, baina nik beti pentsatzen dut, ikusten zaitut Twitterren eta horrela eta Sebald eta nik esaten dut, aurretik bakarrik ez, eske bukatu eta sei egiten duzu. Bueno, eske obsesibo bat ezagutzen duzu. Eske zoragarri, kriston inbidia ematen dit, benetan esaten dizut, Obsesibo bat ezagutzen duzu, oaintxe konturatu zera. Baina eske benetan miresmenez esaten dut, nik ezin dut. Osea, eske ja, beti konparatzen dut, eta oso metafora maiztua eta txarra da, baina niretzat itzultzea liburua da maitasun harreman bat bezala. Eta hasieran da, erromantikoa, zoragarria, berarekin egon nahi duzu, berarekin hartu eman nahi izan, berarekin oean sartu nahi duzu dena, berarekin, ez? Baina gero ja, da, matrimonio insoportable bat. Bere gauza on guztiekin, eta maitasun handia dago, segurazki, edo egon daiteke, baina ja, ni beti bukatzen dut, txantxetan benetan laguni esaten diat, bueno, ni Adrien Rich asko maite dut, baina dibortzioa, ja, osea, sinatu behar dugu, eta ez hori bakarrik, baizik, eta Rebeka Westekin adibidez, lehenguan konturatu nintzen, hau pixka prestatzen, Rebeka West 2008an, eta beira, olako liburutxo bat. Oso ondo pasatu nuen zoragarri, baina beteka da. Ez dut Rebeka Westen libururik ukitu 2019 arte. Osea, 6-7 urte. Orduan, bueno, faktore horiek guztiak sartzen dira metodologian. Eta horrekin lotuta itzulaldiak aipatu dituzu. Bueno, ematen du nagatik, zu itzulaldi asko egiteko azera, baina badaude beste itzultzaile batzuk, esaten dutena, lehenengo itzulaldian ja nahi dutela dena nahiko finkatu eduki, ze gero beldurra dute gauzak ja hor geldituko direla, eta gero aldatzeko zailtasunak egongo direlako. Ez dakit, bueno, Idoia gai ez dut, nola... Ez dut beti berdin egiten. Niri ere egia da, ez zait gustatzen, batzutan gertatzen zaizu, gutxienez nahi dezu euki Danadalakoaren lehendabiziko bersioa. Hori izaten da, ez? Bestela beti daukazu sensazioa poliki egizua zela. Orduan, importante izaten da baita ere, nolabait, lehendabiziko zirriburroaren izan da ere, eukitzea, ez? Horrek ematen dizu alako lehendabiziko lasaitasun bat. Baina egia da baita ere, hori batzutan arriskutsua da. Ze ja lehendabiziko bersioa baldin badaukazu, bersio horrek ja eraman egite zaitu, ez? Bersio bat baldin badaukazu gero ez dezu goiti bera den aldatuko, normalean. Orduan, nik neurri batean batzutan nahiago izaten dut problema potoloa tokatzen zaidanean konpondu. Eta nola gehienetan ez dudan eukitzen epe estu baten presioa, esaldi batekin 3 ordu egon behar baldin badet, egon iten naiz. Esan nahi dut. Eta gainera nik uste dut, badaukat gainera alde horretatik, nola egunero egiten ditugun itzulpen pragmatiko horietan erritmoa beste badan, ala beharrez, eta abaila handian egin badi izaten dituzun. Literaturan asumituta ez, osea, iaia militantziaz egiten dut, hemen ez nijoa presaka ibiltzera. Osea, 3 ordu esaldi batekin, 3 ordu esaldi batekin. Esan nahi dut, bada baita ere pixka bat denbora guztian daukazun, bultzaka daukazun horren kontrako zerbait. Eta literatura itzultzea ere bada pixka bat hori.
nolabait eguneroko itzulpenek inposatzen didaten ritmoaren aurkako zerbait. Baina egia da niri ere batzutan gertatzen zait, ez? Jo, nahi dut eduki hori Sebaldekin ere gertatu zitzaidan, ez? Halako baten esaten dut, nahi dut eduki bersio bat eta hasi orrazten badakitelako hain beharko dudala 1000 entresaka, ez? Baina bestalde, claro, Sebalden olako esaldiak direnean, ze batzutan orrialde osoko esaldi bada, claro, eske orrialde oso esatzen du 3 ordu tetzen duen esaldia bukatu. Ez du osatu oraindik, ez? Orduan, niretzat aldatu egiten da batetik bestera pixka bat, ez? Baina bi gauzak dira, eta batzutan oso kontrajarriak dira biak, ez? Batzutan nahi dezu eduki bersio bat ja pixka bat hori zehatzeko, baina bestalde ez diozu arazoari ere bere alako irten bide bat eman, badakizulako bestela irakurtzen duzun bakoitzean hor topo ingo ezula eta gelditu ingo zerala. Bi gauzak dira, nik ez dut beti berdin jokatzen. Nik igualtxu sistema edo bat daukadala uste dut, oraintxeari naiz konturatzen. Baina bai, zuk esan duzuna, zirriborroaren zirriborroa, edo guk lanean eta astoa ditzen dioguna, bertsio astoa. Niretzat bai, konsolamendu handi bada aurrera egin alizatea. Ataskatzeko momentu horiek, ostras, hurrengo egunean berriro eseri eta oraindik hor zaudela ikustea oso horra egiten zait. Baina bai, konturatu naiz, nik adibidez, lehenengo itzulaldia oso nahiko literala egiten dudala, eta atentzio handia jartzen dudala, batez ere hiztegi kontuak konpontzean edo. Hiztegi kontuak iruditzen zaizkialako niretzat, engorrosoenak edo, ez dakit nola esan, ez zaizkita asko interesatzen. Azkenan da, ordain baten, beste ordain bat aurkitzea, eta niri pertsonalki ez da gehien gustatzen zaidan edo gehien suspertzen hauena, ez? Orduan nahiago dut lan hori ja ahalik eta ondoen ebatzi, hasieran, eta gero ordenamendua eta joskera eta hori da behar bada gehien interesatzen, eta doinua eta hori, ez? Gehien interesatzen zaidana literatura itzultzen dudanean, hasieran nahiko literala edo jatorrizkoari nahiko itxatxia egiten dut. Eta orduan ja, horrengo itzulaldietan, jadokat lehen esan dugun bezala, alde txarrori jabadakiala ze gertatzen den historioan, orduan jake alde txarrori dagoen, alde hona da, hiztegi kontuak beti moldatu behar dira noski, baina oinarria behintzat eginda daukat. Eta orduan ja dator niri gustatzen zaidana. Eta da, esaldia moldatu ordena hau hemen, eta gero ja horretan pasatzen ditut 2 itzulaldi edo 3, eta gero ja azkenengo beste 2 edo 3 doinua, ez? Aldela hotxa hondian irakurri, eta ostras ez, hemen ataskatu egin naiz, hola ez, edo hitz honek kakofonia egiten dit, edo ez, pixka bat 3 fase horiek bereizten ditut nik. Eta beraz bai, itzulaldi asko. Nik esan dezun azkenengo hori, ahots gora irakurtzearena, nik nola beti lan orduz kanpo egiten dudan, eta normalean, egunean lan orduz kanpo baldin manabil, ezin dizkiodan gehienez 3 ordu dedikatu, zeburu, ez ja bakarrik nekatuan nagoelako edo ordurik ez dago, ezik eta buruak ez didalako ematen. Nik beti egiten dudana da, eta horrek laguntzen dit, alegia, bezperan itzulitakoa, ozen irakurriz hasten naiz hurrengo egunean. Da pixka bat, eta orduan badirudi rekuperatzen dezula zerbait. Ez dakit, besterik gabe irakurri eta hasi, behar dut entzun nola bete hori. Hori bai, hori beti egiten dut. Entzutearenan ez dut oso importantea da. Itzulpen gintza dela eta gai askotaz hitz egin dezakegu, baina horietako bat duela gutxi Amaia Gabantxori irakurri nion uste argiako elkarrizketa bat zela, berak hitz egiten zuen euskaratik erdaretara egiten diren itzulpenez, eta oso kritikoa zen zubizkuntzak erabiltzearen inguruan. Askotan gertatzen den bezala euskal literaturarekin, gazteleratik beste hizkuntzetara itzultzen dela, eta oso kritikoa zen horrekin. Eta zubizkuntzak erabiltzearekin. Hori ere beste gai bada, itzulpengintza literarioan, ze punturaino erabili, ez erabili, horren mugak, horren zailtasunak, zuek okerrez banaiz ez dituzue erabili izan zuen itzulpenetan, beti jatorrizkotik itzuli dituzue. Baina iritziren baduzuen horren inguruan, zubizkuntzaren
erabileren inguruan edo. Nik uste dut, kurioso da, nik ere ez nuen, zuk aipatutako elkarrizketa hori irakurri arte, ez nuen sekula pentsatu beste aldeko itzulpenean, ez? Zubi hizkuntzaz hitz egiten dugunean, normalean, euskeratik hitz egiten dugunean, pentsatzen dugu, polonieraz idatzi duen autore bat, inglesaren bidez, adibidez, itzultzen dugula, horrelako adibideak ere ja desente ditugu, edo, ez dakit, serbo-kroazieraz, ez daukagun, azken batean gutxi gera, eta orduan, orain hartzen dugun eremua da, iristen gera nera, ez? Ibo Andritzen adibidez. Hori da, adibidez, Carlos Zabalak egindako, erabilizitun dozena erdi bat berseio, niko horatzen naiz, jardunaldi batzuetan esplikatu zuen nola egin zuen, eta, bueno, ez da nola ez duen sanatorio batean bukatu gizajoak, egia esan, esplikatu zituen guztiekin, ez? Baina, eta noranzko horretako zubi hizkuntzak logikotzat ikusten ditugu, ez? Alegia, euskerara ekartzen duguna, polonieratik edo serbo-kroazieratik, zubi hizkuntzaz behar dugu, ez daukagula, ez? Eta aldiz, nik irakurri nuenean, Amaia, nola da, Gabantxorena, bera jartzen dizkio eragozpenak, zubi hizkuntza kasu horretan beti gaztelania delako, ez da? Eta pentsatu nuen lehenengo izango, noranzko bateko zubi hizkuntzak onargarriak iruditzen zaizkigu eta beste noranzkokoak ez. Hor, asuntoa labainagoa da, noski, euskeratik, batetik daukagu guk euskal idazleen kasu batzuetan beren lanak ere itzultzen dituzenak, edo beren behaiek itzuli gabe beste norbaitek itzultzen ditunak, eta norberak onartzen duen bere buruaren itzultzaile izatea edo ez, horrek, Angel hemen dago, ez da, eta Angelek asko hitz egin du horretaz berak ere, ez? Esan nahi dut, zubi hizkuntzak onartzen baldin baditugu euskeratik itzultzeko, logikoa litzateke, euskeratik onartzen ditu, euskeratik beste hizkuntzetara itzultzen denean ere, ez genduke eragozpenik izan behar, berdin zubi hizkuntzak onartzeko, eta ikusi beharko genduke, logikoa den bezala, zenbat jendek itzuli dezake euskeratik beste hizkuntza batera, oso gutxik. Orduan, benetan hor zerbait egin nahi izan ezkero, esan edat gauza desente itzuli nahi izan ezkero, garbi dago, gaztelaniak edo frantsesak izan beharko dutela zubi hizkuntza. Baino egia da horrek bestelako arazo batzuk sortzen dituela, ez? Gure artean esan edat euskeratik, alegia, euskal autore batek sortu duena baldin badakila berak hori itzuli egingo dela gaztelaniara, horrek eragiten dio zuzenean, juntuan eukita autore horre gaztelania badakiela, zeka hori da kontua. Guk polonieratik euskerara itzultzen dugunean, zubi hizkuntza inglesa izanik, inglesa jakinda ere, inglesaren jakintza oso bigarren mailakoa da. Beste noranzkoan, gaztelania zubi hizkuntza denean, denok menderatzen dugu gutxi asko gaztelania, ez? Orduan, euskeratik sortzen denean, autore batek hori badakienean, zenbateraino aldatzen du zerbait, horrek aldatzen du baita ere zerbait gero itzulpen prozesuan. Hor badago faktore bat, beste noranzkoan ez daukaguna, ez daukagu eragozpen hori. Nik ez dakit horrek zenbaterainoko eragina duen, eta hori ustez gai importantea dela, ez? Oain, aukera bezala, iruditzen zait, euskeratik, alegia, polonieratik euskara itzultzeko, zubi hizkuntzak onargarriak iruditzen baldin bazaizkigu, euskeratik poloniera itzultzeko gaztelania zubi hizkuntza erabiltzea onargarri iruditu bertzaigula. Esan edat ez dago, ez dut ikustenik hor, bestela hori nola argumentatu daiteken alde batera baita bestera, ez? Beste kontu bada, gaztelaniatik itzultzeak ze suposatzen duen, ez? Maila askotan. Obra hori euskeraz idatzi duenarentzat, zenbateraino da euskerazko obra eta gaztelaniazkoa benetan parekoak dira, edo ez, esan nahi da, zenbateraino dago autore hori prozesu horren, zenbateraino bizi du autore horrek prozesu horren eragina, ez? Hori beste kontua da. Baina nik bestela ez diot ikusten inolako eragozpenik gaztelania zubi hizkuntza, gaztelania edo frantsesa zubi hizkuntza bezala erabiltzera, ez? Euskeratik egiten, alegia polonieratik erabiltzen baldin badugu euskara itzultzeko. Kerez banago, ez dut oso gogoan, aspaldi irakurri nuen, baina Gabantxok batez ere salatzen edo zuena zen, adibidez, euskaratik inglesera egiteko kapaza den jendea egonda ere,
Ez, egonda ere, gaztelania erabiltzea, sistematiko, galbae horretatik pasatu behar izatea euskal testu Eta hori guztiak. gertatzen da? Berak hala esaten zuen. Nik, euskeratik kanporako itzulpen gintzaz, ez daukat zer esan. Nik ere, atentzio eman zion, zeka nik genuen sekula pentsatu Nik ere aukera ez. horretan, da esan, Bernardo Atxaga eta Kirmen Uriberen itzultzaileak ingelesera espainoletik itzultzen dute. Esate baterako. Bai. Nik uste hortaz ari zala igual, ez? Baliteke, bai, eta hor bai niri pixkat katakrak bai egiten didala. Ja. Jendea baldin badago. Ja. Baina hori ez, norabide edo norazko guztietan. Bai. Polonieratik euskarara norbaitek egin badezake ondo eta zuzenean, zertarako hasi, Jakina. lardaskan ez da. Bai. Eta alderantziz ere bai, euskeratik inglesera ere baldin badago jendea trebatua, uste amaia bera ez, eta zergatik ez aprobetxatu jakintza hori ez, azken batean zu hizkuntzak, nik uste dut ez direla sekulako pekatua eta egiten da, eta erabiltzen da, eta sekulako nire ustez oso emaitza honak sortzen dira, baina, ez dut uste ere egoera ideala denik, ez? Gaitz alabeharrezko bat dela esango nuke, komatxo guztiekin, Baina, ez nuke debekatuko, ez nuke demonizatuko, eta gero, ez dugu aipatu, baina hor dago lau eskutara itzultzeko aukera ere, batzuetan, jatorrizko hizkuntza oso ondo kontrolatzen duen norbait, eta xede hizkuntza oso ondo, eta horre, bi jakintza horiek ondo uztartu ez gero ere, uste du gauza politak ateratzen direla. Horrela egin dira, adibidez, Olga Tukartxukera, adibidez Amaia Paulazak, Polonierako itzultzaile batekin, bi batera egin dituzte, eta ez da bat bakarrik, ez da? Lan gehiago ere egin dituzte. Esanet hori nik uste dut, esanet beste hizkuntza txikietan ere egiten da, eta nik uste dut hizkuntza txiki guztiek nahi ez egin behar duten gauza badala. Ez daukazu beste remediorik, itzuli nahi baituzu. Galderaren unera zabaldu baino lehen azkeneko galderatxo bat egin nahi nizuen. Poesia itzultzearen inguruan. Batzutan, poesiaren inguruan, aipatu zuen, itzulpengintzaren inguruan aurreiritzi asko daudela, poesiaren inguruan ere esanik ez, orokorrean, genero bezala, eta poesia itzultzearen inguruan ere bai, eta sortzen diren emaitzekin eta bai, baita ere, aurreritziak eta badaude, euskeraz ere orain gutxi arte poesia aleka itzuli izan da, eta gero, munduko poesia kaiera bildumako editorezaren aldetik ere, ze esperientzia daukazun poesia euskerara itzultzearen inguruan, ni beti izan naiz oso defendatzailea, baina nera berean, aipatzen izuen zuei ere, nik daukan esperientzia eskolak ematen poesia lantzen, badago zerbait poesiarekin normalean jatorrizko poemekin erresagoa zaidala edo irakurlearekin konektatzea erresagoa izaten dela oro har itzulpenarekin baino, hor ez dakit badago zerbait. Horren inguruan ez dakit ze iritzi duzuen, zuk itzuli duzu poesia, zuk ez duzu itzuli idoia, orduan, Hasizu, hortan esperientzia handiagoak ez dute. Esperientzia eta hemen ere ausarkeria, esango nuke. Ez dakit, ez dut erlatibista izan nahi, baina iruditzen zait, hasteko beti asumitzen dugula poesia beti dela zailagoa prosa baino, eta, goizean ere ipatu dugu. Eta ez da beti horrela. Aurreiritzi asko daude, poesia beti kriptikoa, iluna, ulertezina, eta ez dakiz zer dela. Eta poesia askotarikoa da, denetik dago, eta askotan poema jakin bat itzultzea, erresagoa da, ez dakiz zer, sebald itzultzea baino. Hori hasteko. Gero hor koktel bikoitz edo hirukoitz bat dago, zuk aipatu duzun horretan, ez? Poesiaren aurreiritziak, euskararen aurreiritziak, eta euskarazko itzulpenaren aurreiritziak. Koktel hirukoitz bat, hori, esan duguna, ez dakit nola eman bartzaion buelta horri. Eginez eta eginez, pedagogia eginez ere bai behar bada, baina, gero beti gaude hemen konbentzitzen, hori ere egia da. Alderdi politikoa bezala. Bai, pixkalinitin zea sensazioa, ez? Hemendik kanpora ere nola egin behar den, ez dakit, ari da jendea, eta badago jendea sekulako lana egiten ari dena, eta ez dakit,
egia da, ez dut ukatuko, poesia batzutan oso zaila da, eta nik ulertzen dut, itzultzaile askok beldurra diotela poesia itzultzeari, eta oso ondo ulertzen dut. Zer esanik ez, errimak eta neurtitzak eta tartean sartuzkero, baina hori ja beste mundua da, ez? Baina gero, ja, editore gisa, editore gisa, orain, editore gisa, esan dezakedana da, jendean maixulanak egiten ari dela, iruditzen zait bilduma honetan, eta beste leku batzuetan ere jendea oso ondo itzultzen ari dela poesia, badagoela jendea hori egiteko gai. Eta gero irakurle gisa, esan beharra daukat, baina, karo, hau oso subjetiboa da, ez? Karo, jendeak esango duz, ja, zuk zer esango duzu ba, ez? Baina, niri funtzionatu egiten dit. Ez dakit, orduan, eta urte asko daramat poesia itzulia irakurtzen, are gehiago, adibidez, nik idatzitako liburua atera nuenean, egin zizkiaten galderetako bat zan, hori ez, zure itzultzaile lanak edo eragin dizula uste duzu, zure idazkuntzan eragin dizula uste duzu, eta ez neukan hori oso pentsatua, baina erantzun nuen, baietz. Baietz, idazkuntzak itzulpengintzari, nire itzultzaile lanari eta irakurtzeak ere eragiten dion bezala, alderantziz ere bai, eta pentsatu nuen, ez dakit galdera hau txintxo dagoen eginda, gaizto xamar, alegia, zure poesia, ez? Itzulpen kutsua du pixka bat, ez? Eta pixkatela galitu nintzen, eta esan, bueno, ez dakit nondik eginda dagoen galdera, baina bai, bueno, ez dakit. Ondo egidago. Ez dakit, ez, edo Zaila da, arraro. oso zaila da. Ez que hori da, ez, estrainamendu bat dago, ez, ulertzen dut hortik debala pixka bat, ez, arroz puntu bat dauka poesia, euskarazko poesia itzuliak. Baina hasieran esan duzunaren bidetik ere joango nintzateke, zenbat poesia irakurtzen dugu euskaraz eta euskaratua. Zenbat, esan beharrik ez dago. Nire poesiarekin gertatzen zaidana da, askoz prosa irakurle disziplinatua naiz poesia irakurlea baino. Poesia irakurri denik beti neko modu kaotikoan, boladaka batez ere, basatzen ditut bolarak poesia irakurri gabe, eta gero derrepente gueltatzen naiz. Eta horrek eragiten dit alako beldur eszeniko are handiagoa. Zezenaia da. Zezena daia San Ferminetako kuadrilla osua. Eta iruditzen zait ez nintzakela gai izango horretarako. Gero, bedaukat beste zera bat ere bai, eta da, nik sensazioa daukat euskarazko ahozko tradizioa gutxi ezagutzen dudala. Ez dio dela beharrainako denbora eskaini horri, eta hori poesia itzultzeko ere bada importantea esan nahi dut, baliabide hori nolabait oso manejatu edukitzea, ez da. Eta hor ja dena esan da, segurunan ere aurre iritzi bat ere badago. Nik ez daukat ezer bertsolaritzaren kontra, bazpare, ezartxo ere, eta iruditzen zait gauza balio handikoa. Baina batzutan badaukat alako zera bat, pixka bat amorrazten hau, zenbaterainoko, bertsolaritza izatea guretzat nolabait, edo gizartean konsideratu egotea nolabait iaia, bastakit ez, gure kulturaren goi mailako adierazpenetako bat. Eta horren parean nolako erra edo gutxienez nolako indiferentzia dion herri honek kultura idatziari. Horrek pixka nerviosagarri nau beti. Eta orduan, horrek ez daukazu zenean poesia idatziarekin, baina badu ni ahozko tradiziora ez hurbiltzeko badu pixka bat, horrek ere eragiten dit, nola beti esateko ez. Hau dena, uler daiteke eta neurri batean ala da, aitzaki hutsa da. Esateko poesiak sekulako beldurra ematen didala alde horretatik, nire burua inseguridade handiz ikusten dudalako. Bestalde batetik egia da horrein pentsatzen hasita, guantxe esaten nahi nahi zen ontan, kontuan eukita dokumentatzea zenbait gustatzen zaite. Poesia itzultzen hasiko banitz, pentsatzen zuen, hartuko nituzke 6 hilabete, direktamente, esateko, behar de dokumentatzeko 6 hilabete, bertso bakar bat ere, itzultzen hasi aurretik, ez? Osake, igual ez da blantxarra, ere, igual animatu beharko nuke, alako batean, ez? Saio bat egitera. Baina badut, nik hori da, nik uste daukadala batetik
poesia irakurle disiplinatua ez izatea, hori da bat, eta bestetik, ahozko tradizioa gutxi ezagutzea, ez? Horrek guztiak ematen dit alako beldur haundi xamar bat. Baina egia da, beste batzutan ere, poesia irakurtzen dudanean ere batzutan, jatorrizkoan irakurtzen dezunean, ez? Bachman bera, adibidez, ez? Esaten dezula, edo Zelan bera, adibidez, esaten dezula, saio bat egitea hauekin ere ez legoke gaizki, ez? Baina behin ere ez naiz ausartu, oraingoz, behintzat. Ondo, ez dakit publikoan galderarik dagoen, bertsolarien badagoen. Ai, ama, ez da etorri bertsolaririk, ez da. Edo, hortika mikrofona badago, eta norbitek zerbait galdetu nahiko balu, izan direnen inguruan, edo esan ez direnen inguruan, edo nahi duzuena, animatzen bazarete. Bestela, egingo dugu azken galdera labur bat. Justo prestatzen ari ginela, gidoia prestatzen talako batean, idoia komentatu zigun, igual zerbait esan marko dugu adimen artifizialen inguruan, ez dago beste gairik azken boladan, ez? Eta itzulpen gintza nola eragingo duen horrek, edo nola eragingo ote duen horrek, eta abar, eta, emango lukela mai inguru oso baterako edo gehiagorako ere, baina ez dakit, pixkat, gaur egongo gai, pilpilean dagoen gai horietako badenez, ez dakit zerbait pentsatu da duzuen horren inguruan, adimen artifizialak nola eragingo duen itzulpen gintzan? Nola eragingo duen ez dakit, nire ustez eragiten ari zaioa. Nik adibidez nire eguneroko itzulpen pragmatikoetan, literaturan ez, baina nire eguneroko itzulpen pragmatikoetan erabiltzen dut itzultzaile automatiko bat, erabiltzen dugu lanean itzultzaile automatiko bat. Ez beti, eta ez lan guztietan, baina bai nolabait, egitura estandarragoa daukaten dokumentuetan, laguntzen duelako, eta bar. Nik uste neurri batean, garai batean itzulpen memoriak eta sartu ziranean bezala, beste baliabide bat bezala, erabil daitekela edo hori esaten digotela. Kontua da, itzulpen automatikoak nire ustez dituela ondorio nabarmenagoak. Eta seguruna gainera, oaintxe, orain dela denbora gutxi erabiltzen hasi geran ez, guztiaz konturatzen, ez gera oraindik konturatzen zenbateraino. Baina kontua da, alegia, itzulpen automatikoak korpusak elikatzen ditu. Eta guk gero, korpus horiek konsultatzen ditugu idazteko. Korpus horiek zenbat eta zabarragoak izan, orduan eta emaitza okerragoak emango ditu, ez bakarrik itzulpen automatikoak, baizik eta guk konsultatu nahi degunean emango dizkigu emaitza zabarragoak. Beraz hori oso ondo aztertu beharreko kontu bada, baina ez gera hartzen ari hori aztertzeko denbora ere, ze ja gainean gaude, ari geraia erabiltzen. Orduan hor badago, ez da gauza bera, alegia, hizkuntza guztietan ari dago gertatzen, ez da euskarari gertatzen ari zaion gauza bat. Gertatzen dena da, gaztelaniak edo inglesak daukaten muskuloa, eta guk daukagunak ez daukala zerikusirik. Alegia, gaztelaniak edo euskerak horrelako baliabide ikaragarri altsu bati neurria hartzeko, ez dut esango aurre egiteko, baina neurria hartzeko daukaten gaitasuna eta guk daukaguna oso diferentea da. Orduan, alde horretatik uste dut, hausnarketa horri ezin zaiola, hori ezin dela utzi gero halako batean pentsatzeko. Ze horre guztiak guri eragiten digu ja. Orduan, uste dut horrek hori oso ondo pentsatu beharreko kontua dela. Eta gero beste kontu bat dago, eta da, nik adibidez orain dela gutxi argitaratu du Pompeu Fabrako irakasle batek, itzulpengintzako irakasle batek, itzulpen automatikoak, itzulpen literariora iristen ari den ala ez, edo ia itzulpen literarioa den nolabait itzultzaile automatikoaren azken aldea galoa, ez? Nolabait oraindikan galoek oraindikan erromatarrek konkistatu ez duten azkenengo aldea, ez? Badago horretatik zerbait ere, nik uste itzultzaileak ere badaukagula nolabait joera bat
berrikuntza teknologikoei pixka bat esateko, zertara dator hau, nire lanbideak entzera dator, ze azken batean, garbi dago horrek eragin handia izango duela. Baina hori guztia, nire ustez, ezinbestekoa da itzulpen automatikoa erabiltzen hastea, eta erabiltzen da ja. Kontua da horrekin batera ez bada bultzatzen, eta uste horretan administrazioak erantzukizun izugarria daukala, ze besteak beste bera da itzulpen automatikoaren bultzatzaile nagusietako bat. Horrekin batera ez badu bultzatzen hausnarketa prozesu oso serio bat ikusteko horrek nolako eragina ona eta txarra izan dezakeen. Uste dut ezin degula konparatu gaztelania edo inglesaren gaztelanian edo inglesean horrelako tresna batek izan dezaken eragina eta guregan izan dezakena. Ni horrek desentek ezkatzen hau ikusten dudalako hamsterra gerala gurpila bati denbora guztian eragiten, eta ez tegula denborarik hartzen benetan ikusteko, hauek hau egin dute, inglesek hau egin dute, eta frantsesek hau egin dute, eta gaztelaniazkoak hau egin dute, guk zer egin behar dugu berdin, da zer ezin dugu berdin egin. Uste horretarako denbora hartu behar dela, serio. Ez tegite egingo da, ez bat ere esperantzarik horretan egin. Hortxe dago, buska. Nik, ez dakit, nik batez ere galdera dauzkat, baina, pixkat disimulatzeko modu bada, baina bai, nik galderak dauzkat. Iruditzen zait, zezenak aipatu ditugu, eta iruditzen zait, adinoen artifiziala iristen nahi da, zezen saldo bat bezala, sartzen ari dela, sartu dela ja, hemen da, ez dator, hemen da. Eta nire galderak dira, zergatik zezen saldo bat bezala, zertarako, eta noren mesedetan. Abiadura azkartzen du, abantaila bat, noren mesederako. Lehen esan duzu zure literatura dela, behintzat, hau astiro egingo dut, poliki egingo dut, lasai egingo dut, eta ze mesede, zeini egiten dio mesede prozesua hainbeste azkartzeak, ez? Hor uzten dut galdera, ez dakit. Abantaila ditu bai, baina beste galdera bat, konpentsatzen ditu alde txarrak? Abantaila horiek konpentsatzen dituzte alde kaltegarriak edo ez dakit. Ados nago, zuk esaten duzu anarekin, gainera ez garela gogoeta bat eta kontzientziazio bat egiten ari, eta iruditzen zait, beti esaten duguna, ez? Gu ere herritar kontzientziatu eta kritiko gisa, guk ere, exigitu behar diegu, horretan agintea edo boterea edo eskumena daukatenei, arditzatela neurriak, ondorio kaltegarri horiek pixka bat apaltzeko, arintzeko edo frenatzeko, fedea daukagu hori gertatuko dela, ikusita nolagoa zen munduan. Nik handirik ez daukat. Nik ikusten ari naizena da, hori, zezen saldo bat bezala sartzen ari zaizkigula, oso diskurtso ponpoxoarekin gainera, eta horrek pixka bat niri molestatu egiten dit, eta alarmak pizten dizkit. Erreparatzen diodanean ze lenguaia erabiltzen duten adimen artifizialaren alde honak eta saltzeko edo, zabaltzeko, besteak beste, iruditzen zaidalako eufemismo bat sortu behar izan dutela. Eta hori da postedizioaren. Nire ustez, postedizioa eufemismo bat da. Eta da, ez lasai itzultzaileok, zuen lanbidea ez da galduko, postedizioan arituko zarete. Ez barkatu, arituko gara, makinari zuzentzen. Eta hori hola da. Munduaren mesedetan balitz, nik esango nuke, sakrifikatuko gara itzultzaileak. Venga, egingo dugu beste gauza bat. Edo dedikatuko gara beste gauza batera. Baina nola ez dakidan, zeien mesedetan den, niri gauza asko nazten dizkit, eta era berean, ez dakit nola esan, ez nago berrikuntzen kontra, eta ongi etorriak, eta itzulpen memoriak, ez dakit, internet lehen aipatu dugu, ez? Oso ondo, baina oso ados nago zurekin, hau beste maila bateko kontua dela. Eta nik ikusten nahi nahi zen ondorio praktikoak direla, orain, itzultzaileei lehen pagatzen bazitzaiden hainbeste, orain egiten dutela, ez? Hainbeste gutxi, esan nahi duzu? Gutxi, orain ja uskerioat, eta penagarri, ez? Legunean, ez egin nontzan, uste dut, ez egizan Twitterren edo non baiten ikusi nuen, idazle batek esaten zuen, eta uste dut oso ondo dagoela ekarria galdera, ez? Nik nahi dut, adimen artifizialak, platera garbitzea eta labadora jartzea, eta ni pakean uztea, ni pentsatzen, eta ni danalakoa idazten edo sortzen. Edo itzultzen, edo... Zergatik, alegia,
nolabait gizaki egiten gaituzten jarduera horietara bideratuta dago dena, esan ez, baina utziazu egiten ondo gustora egiten dudana, eta intzazu lan mekanikoa indezala trastu horrek, ez? Bai, lan mekaniko guztiak nahi dituzunak egin detzakezu, baina, nolabait sortzailetik eta pentsatzeko aukeratik daukana, zatik makina bat, ez? Esan edet, hori da baita ere pentsatzen dezuna, eta azken batean esan dezu, eta azken batean gainera, ez da orain ez da diskurso, en fin, antikapitalista bat egiteko, baina ez dut, gainera, azkenean hor dagoen atzean dagoena da, Jesukriston multinazional batzuk, Jesukriston dirutza egiten, ez? Baina, horretik esaten den, nire ustez, hontan, administrazio publikoek erantzukizun handia daukatela. Kontua da, karrera hori ez galtzeagatik, euskarak ezin du gelditu teknologia mundu digitaleko zera horretatik kanpo. Eta diskurso ustez, zentzuzko horretan oinarrituta, azkenean sartzen dizkigute olako baloiak, esaten duzu, euskarak ezin du horrego, baina ezin du edozein modutara egon. Ze euskara ez da gaztelania, ez da inglesa, ez da alemana, ez da, gauden lekuan, eta daukaguna, esan edet, normalizazio prozesu oraindik bukatu eztan hizkuntza batekin hasi behar duzu saldoka sartzen ia edozer gauza, ze ia edozer gauza egiten du makina horrek. Orduan, oso ni ez nago itzulpen automatikoaren kontra inondikan ere, eta uste dut adibidez dokumentu administratibo zenbait oso modu estandarizatuan egiten direna, garai batean adibidez Europan bertan ere bai, ez, dango lagunek eta komentatzen zidaten, Europar Batasunean lan egiten dutenek, ez, enmiendak eta diranean, eta oso dokumentu egituratuak eta diranean, asko laguntzen du, baina egia da baita ere, eta han bertan, han ja badira urte batzuk sartuta dagoela, eta nik jendeari entzuten diot, eske azken batean ari gera makinak botatzen du nari koma jartzen. Tristea da gero, ez? Hori baldin bada evoluzioa, ze kristotarako. Osa, gainera, suposatzen da, dokumentu horiek ustez egiten dira, hizkuntza diferentetako jendea, bileretan elkar normal ulertzeko, ze kristoari gara egiten, zer dena gezurra da. Oso, nik uste, hausnarketarako bide oso hori egin beharko litzateke. Nik ulertzen dut nolabait tren hori ez galtzeko grina, ez? Baina tren hori ez galtzeko eta benetan tren zentzuzko bat izateko horrekin batera dago hausnarketa prozesu oso zorrotz bat bultzatu beharra bestela jai daukago. Esan edet garbi dago, hau eskoletan eta erabiliko da, ez dakit, Wikipediak inglesez esaten duna esateko, jakiteko, edo zertarako, onerako eta txarrerako. Eta egia da, gainera gauza batzutan, emaitza harrigarriak ematen ditula, harrigarri onak, kasu batzutan. Hori ere horrela. Bueno, ez badago beste galdearik edo beste konturik, eskerrik asko Maialen eta eskerrik asko Idoia, eta hemen utziko dugu, eta eskerrik asko zuei ere, hona tortzeatik. Eskerrik asko. Bueno, azkenean... ordu terdi gutxera. Bai. Tonto. Eta galderaren bat saltatuta gainera,